familia guztiak. Ospatu egin behar dugu, urte berria da, ospatu behar dugu, eta horretarako lehiakide bereziak ditugu, 1000 uste berezi honetan. Eta helburu bereziak ere bai, badakizu Euskal Telebistak maratoia antolatzen duena bularreko minbiziaren aurkako ikerketa bultzatzeko. Eta horretarako dirua bildu behar dugu eta. Dirua biltzen laguntzeko begira zer nolako lehiakideak ditugun. Ongi etorri Loreto Mauleon eta Xabier Perorena. Aupa Atleti, Guztariz eta Gorka, ongi etorri! Eta azte bikotea, Agurnean Asagasti eta Jon Iraola, ongi etorri! Urte berria zoi ere! Bai, Konstantzia, telebistak aurkezleak, aktoreak, futbolariak denetari dugu, zauek falta hortxe geratu! Ilusa, zera doa! Urte berrion guztioi. Zer moduz? Ondo. Edertasi bidurtie. Edertasi bidurtie 1000 uste berezia dakargu gaur urteari behar den moduan hasiera emateko. Eta badakizue gaur ere bat egingo dugula, EITBek maratoia antolatu zuen, bularreko minbiziaren ikerketaren alde egiteko dirua bildu behar dugu gaur bebai, helburu berezi bategaz gatoz, Loreto eta Xabi alegindu beharko zari, orduen? Horretara gatoz, ezta? Loreto eta Xabier Goenkaletik zuzenin, Goenkaletik ezagutzen zaituztegu, baina gauzazko egindakoek. Loreto, pelikule zoragarri batzutan be parte hartu zu? Hori ematen du. Eta orain estrainatzear, beste pelikule bat. Bai, Bianai. Purtsu bete ingo? Bai, Bianai pelikula estrenatzeko dago oraindikan. Ez dakigu noiz izango den, baina bueno. A ber, denek ikusteko aukera daukagun. Eta Loreto, ondo ikusten zaitut hemen, baina ez dakit, Goenkalen, azken bola honetan, pixat, asarri xamarrera ikusi zaituztegu, ez dakit... Pixkat. Pixkat. Esplikatuzuk nahi behar. Bai, zuena, Xabi, ze gertatuko dago? Bakizo. Gazten kontuk eta gaur egun ez da oso errexi aguantatzen elkarri eta hor txibiltzen gaba. Gauzonik ez. Zu bezalako saltseroa gainea. Zetu izan ere, bizitza errealean ere, alako saltseroa zara. Nik uste, errealen oso saltseroa eta Goenkalen mutilona naiz. Baina ez dakit, errealen... Saltseroa, zuk esan dut, maizu. Saltseroa. Herri polit batetik zatoze, arraldetik, baina gaur, hemen, erantzuna emandan jolasteko, ez dugu herri balizkorik hautatuko, baizik eta zuen herriak, zuen seiok herriak, ekarri ditugu izpidera. Honako hauek, Donostia, Leitza, Iruña, Abadiño, Bermeo eta Ibarra. Loreto, asko gara? Denbora! Non bizi da jende gehiago? Donostian ala Iruñean? Iruñan. Osondo. Xabi, Eneritz Iturriaga Etxebarria eta Mikel Zarrabitia txirrundulariak zerritakoak dira? Abadiño? Abadiñokuek. Zein da metro kuadroko Michelin izar gehien dituen hiria? Donosti. Donostia, osondo. Leitzatik hurbilen dagoen herrikoa da Jon Iraola, nongoa? Ibarra? Bai, eskatuko diogu helbidea gero. Nongoak dira Urdaibaiko arraun taldeko mutil katxarroak? Bermeo. Ez, bai. Bai, bermiotarrak. Zei hauetako, zein da pilotari baten deitura? Leitza. Inigo Leitza. Loreto, Donostiatik Iruñera joan nahi duzu, baina Ibarratik pasatu gabe. Nondik pasatuko zara? Leitzatik! Ondo! Xabi, zer antzungo didazu? Ibarra! Ondo! Loreto, hila galdu zara bidean! Bueno, lasai, baina zazpi asmatu eta 70 euro zantza! Eta! Ustaritz eta Gorka ongi etorri. Bueno, mila esker Ustaritz etortziarren. Zer, 2011 eskatuko etzagu? Ligire basti edo zer? Demoralde hona itxe eta, ia kopan meintzat da... Zozertxu, itxen dan, aurten? Bueno, mendize gustatzen datzu zuri, eta ingenieritza elektronikoa. Ikasizu? Ingeniero zara? Bueno, ez dut amaitxu nino zi asignatura gatzete burtatzeko, baina, astiro. Bai, kamerinoko bombilla aldatuteko eta, bai, ez da? Bueno, oso segitxo ez, Bueno, Gorka, ongi etorri. Hor badabil, esomez bat esaten duena, kaparrose beti eskatzen dizuetela zuei euskera zeiteko eta euskera zeiteko, hori alda. Bueno, egi da, esate digu partiduetan gainera, estrategia. Estrategia moduen da biltzeko eta, bueno. Berak egiten du euskaraz, bat ere? Saiatzen da behintzat. Azento polita izango du, Azento kuriosarekin, baina. Eskaldu zarra.
Bueno, badakigu arrantza ere gustoko duzula, Bai. eta orain, erantzunen arrantzan jarri behar zaituzteko biak. Zorte hon. Ustaritz, zeuaz guez, denpora. Kaletik zuez, eta Barriola eta Bengoetxea pilotariak ikusi dituzu etxetik ateratzen. Non zaude? Leitzan. Oso ondo. Gorka, hauetako zein dago, Iraizoz izeneko herritik gertuen. Iruña. Oso ondo. Ustaritz, sei hauetako zein herritik gertu jokatu zuen Iraizozek. Abadiño. Bermio, Gerniken egon zelako. Gorka, non jokatu duzu azken derbia? Donostin. Oso ondo, bai. Erantzunen artean badago, teleberriko aurkezle izandako bat. Izenez Julio eta bizenez? Ibarra. Oso ondo. San Blas egunien, Gorka, zer herritan erosiko duzu eztarriko gaitzetatik libratzeko kordela? Albora baitu. Abadiñon. Abadiño San Blasetan. Erromatarrek Pompaelo deitzen zioten zeini, Ustaritz. Iruña. Oso ondo. Ai, pena bai, hortik kanpo geratu zego. Bueno. Ondo. Ondo. Elkarren berri etzen nukatzen, Sanblaseko horretan, baina bosta eskortuta beharra, eta barra euro zentza. Bueno, ongi etorri, Agurne eta Jon. Bueno, Eskerrik asko. Mi luze trebea zara, eta gainera euskal filologoa. Bai. Eta orain euskara irakasle ere, bazara. Bai. Telebistatik kanpo ere, bazabiltza hor, euskara ematen. Bai, hor gabiz institutuetan, gaztieri emoten, euskeri, Eta gaur ikasle guztiak behira, gainera. Espero, ikusten egotie. Bueno, hemen Ezin az geratu txarto, Osa, que ia, Prestiño asko dakot. Eta telebiztan ezaguna, Agurne eta Jon be bai, guazen magnoa, oin irratizen zauzie. Tope, oiateia. Bueno, zaben fana nahi, entzun. Ze esperientzia izan daulan irratizen lan eitzitan. Ondo, bizarra baki gabe, eta begizulokin ahutea, eta ez da inork ez dugu ikusten. Zora, harri, ni gonbiatu zaitzu, miluzera, noiz gonbiatuko nozu, Naizunen, etorri gaina, leheno nire elbidea jakin nahi zenu, baina gero nahi dazu mango izut. Bueno, baia. Entzun, Jon, imitatzen pilo bat pertsonai, galdera zail bat ingotzut, aukeratu bat. Zein gustatzen datzu lan imitatzea? Imitatzea, zein Bai. gustatzen zaiten? Bueno, ez da, Boris eta Agirre eta hola erretazkoa, baina euskaraz mainukor da, eta... Ondo. Tolosa, tabak, ez hau zituzenak. Ondo. Juanito, bai. Juanito ere bai, eta... Agurne, konpainia ederra ekarri zu. Ilaskire bai gustatzen zaite, imitatzea. Baita ere. Eskerrik asko takin jot, igartzen datzu. Prest hauzie? Bai. Agurne denpora. Ander Iturrasta Atletikeko jokalaria, zer herritakoa da? Ostras, Iruña. Abadiñoko arrain kontserba lataskotan, esan beharko litzateke made in, Bermeo. oso ondo. Zer herritan egoten dira langostinoak baratzean, Agurne? Ibarran. Oso ondo. Gau pas egin ondoren, ez dakizu zer dan hori, Jon, Bilabez autobusean sartu eta loseko geratu zara. Non zabiltza bueltaka? Iruñan. Oso ondo. Agurne, Xabierren aitak harriaren museoa sortu du. Non bizitatu dezakezu? Xabierren aitak... Hemen, Xabier, Leitzan. Oso ondo. Non elkartu zarete lehen aldiz, zuek zeiok? Gu seion, nun enkaratu gehan Donosti? Non elkartu gara gaur, oso ondo, Donostian. Urkiolako harriari bueltaka bazabiltza bikoteske zerritan zaude? Abadiñon. Ondo, ez datzu pasa bai badakizu. Leiza! Ondo! Enai egon, badakit. Azkenean ohartu gara, eta oso ondo, aizue, 6 asmatuta, 60 euro zentzat. Bekaina zigara herriei errepaso emanda gure berben txanda dator. 3 panel eta euro asko jokoan gaur dirutxu ebiltzea dalako gure helburue. Loreto eta Xabi, esan didate oso onak zariela triboren berbetan. Txoritxu batek esan oztori. Batez be Xabi, oso nahi zara. Bai, ikiarri hona. Bai. Nik uste ez ikusi duzela pixka lentxeo eta ongi moldatzen naiz, bai. Ia. Bai, bueno, Ia ikusten du. agian arraldetik ere hitzere emate du beste ekarriko gero. Ui. Adi beraz, Loreto, bagoaz. Denbora. Loreto, txitxarroa edo zeraren zea ez tentetu. Txamarka da. Ez? Txitxarroa edo zeraren zera ez tentetu. Putalarru. Jode, sí. Zaitzen txanda. Txitxarroa edo zeraren zea ez tentetu. Amabia jo. Ez? Txitxarroa edo zeraren zera ez tentetu, Gorka.
Prakestua. Ez. Agurnek badaki. Txitxarroa edo zeraren zera ez tentetu. 6:30 egon. Ondo. Eta zeraren zera tentetu, erekzioa alegia. 12 jo. Espezial, ederki, arralden. Zutalarru! Loreto eta Xabi, zutalarru badakigu. Ondo! Ze gauza derran gaztetasun ainok ez dakiz zer dan hori? Ondo gurre bi asmatuto €1. Bueno, Ustariz ikusi zu erlojuaren kontuarekin ibili gara. Bueno, beti ez da horrela egin, Baina orain, lur hartu, komeni zaigu eta ilargitik gestea, bai? Baina ba. Bagoaz ba. Denbora. Ustariz, ilargian egon. Ziman ban egon. Une oro, noiz nahi, larrutan egiteko gogoz dagoena. Beti prest. Ejakulazio azkarra. Kirten mintentea. Ez? Ilargian egon, Gorka. Txinbarban egon. Une oro, noiz nahi, larrutan egiteko gogoz dagoena. Beti prest. Ejakulazio azkarra. Itxiri plaz. Patxara haundikoa Bermeon. Bikoin, zematak izuen gaiari buruz, eta iros matu eta gaita €100. Bueno. Ondo. Hola, lasaia, ene frakaz Bermeon, bai. Horne, ene frakaz zentzunda, eta erotzen dut, bai. Bermeoko beste itzen bat badago. Ia, iristen garen. Ia, ba, venga. Bagoaz, denbora. Agurne, itxusia. Bai, kuanto? Ez? Itxusia. Oro sapiensa. Ez? Loreto den txanda? Itxusia. Alkatea eta zinegotziak. Ez? Itxusia. Afafana. Ez? Ustaritzen ganagoaz? Itxusia. Basaba nagoa. Ez? Itxusia, Gorka. Antibirusa. Zakila eta barrabilak. Alkate eta zinegotziak. Putza zestuan. Afafana. Ez? Guazan agurne. Venga. Itxusia. Antibirusa. Zakila eta barrabilak. Alkatea eta zinegotziak. Putza zestoan. Itzil eskandalosoa. Oso ondo! Ondo! Bigarren bueltan, baina txin geratu di puntuek. Bi asmatuta €100, agurne jo, naupa! Eta hemen, leia bizian gaude. Loreto eta Xabierrek €60. Ustaritzek eta Gorkak €80. Eta Agurnek eta Jonek €100. Ui. Erto! Nola dauden gauzak hemen? Iruketaren atarira iritsi gara, eta iaia berdinketa daukagula, ia bizea daukagu jaun Andreok, Loreto eta Xabi. Naita egin duztu atzetik geratzean, aukeratu nahi zielako. Bai. Iruketan zer? Fotokumeak. Seguru? Bai, seguru. Bai. Garbi. Ustaritz eta Gorkantzat. Eroglifikoak. Ai, ze ondo! Primera. Beldurtuta hondiz, eroglifikorik ez mesedez. Agurne eta Jon? Inmintzioka. Inmintzioka, ikus, ondo? Ondo. Ondo? perfecto. Ba, Ondo. ia zer gertatzen dan, iruketarekin jazteko, imintziokara guez. Agurne eta Jonen gana guez. Ikusi zaituztegu, geuse asko itxen, baina momentuz, antzerkirik ez. Gutakigula. Bueno, Jonek bai. Amaik ezurretan daola, Nokiko dau, imintzioka? Nik ingot. Zeuk ikusi, no? Vale. Agurnek ere baki dagoelako, noski. Ondo. Bakizu, etxetan emakume Bai. gaintzu. Bastauk ikusi, zein nan zure gustoko irudi. Gustatzen datuz? Aukeratu nahi zena, Jon, ikutu pantailie. Vale. Zorte hon, guazen. Berdiena orain, azteko. Venga, zertzara, ruso bat. Bai, esan dezu, Ai, Ze esan dezu? ruso bat, bai. Ez, Aurretik? aurretik, Dantza ruso bat, ez, edo. aurretik ze esan dezu? Ez, Ez duen zuen. Ez que ez dut esan. Ai. Oso, Jon. Dantza bat, ez da. bai? Jo, ez da zetorten A orain ver, burura. nola, ai, Pasa bestera, venga, pasa bestatera. Zer zara, a ver, persona bat, Ez. karretile bat, zer Oso zara? ondo, Jon. ez, Zer dori, agurne. baina zer da? Zer zara, zer zara Ez, zitzen, persona ez, Animalia. Zer zara zitzen. Animalia. Animali bet. Animali bet, venga, animali bet. Bai, baina,
Bai, zer dako? Bai, zigarro, apaketz, bizitzen. Joroba bat, kamello. Aia, Zer da, zeitzen da? Ondo, dromedario bat. Konkorre da guzti. Tabakoa kamel... Claro, txisti da, bueno, bai. Baino, Jon, horrela lurrera ez da itxita. Ja, eske, niko postura raroa hor launkatzen gatzia telebisiona. Eta aurrekuek kankana. Goni edo, falta. La. Ke ba, pentsatu tardi katzal. Ez dago puntrik banatzeko, imintzukan ez zertatzen. Lasai, agurnezuko sondo indezu. Lasai. Primeran. Edo glifikoen txanda iritsi da. Uztaitz Gorka, zelan, eroglifikoek? Ba, Beldurtuko egon zarie? Errez. Errez, ondo, errez. Hau ikusita gero, errez. Bueno, lehenengoa, adi, badatorreta. Denbora. Txistuaren laguna. Danbor, bada erantzuna esati, segi? Danbor... fletxa horitxo. Bai? Danbor Aldatu. Danbo... R hori, aldatu L-erengatik. Iba! Danborrera inoritxi gara, danbor, R, L-erengatik aldatu, danbol, eta dambolina. Bueno. Txistuta dambolina. Laguntzen dago irakurtzie galderiek, bai? Bueno. Ondo. Hauek, gaina, lasai Loreto ez egin barrerik. Bueno, lasai, Bigarrena, errez. Hauxe da. Denbora. Lau. Zeiko zen da? Joder. Goikoa zer da? Bi. Eta hor, horiek zer dira? Lau bider. Zer dira horiek? Lau bider bi. Lau, zer da? Bi derbi. Hoi da? Bi derbi. Bai. Esto esan. Ondo esan du. Esto esan. Buena. A ber, nik entzun dut. Bai. Bi biderbi. Bi eta biderbi. Bi biderbi. Lau. Bai. Bueno, ontzat emango dugu. Bai. Esku zabal jokatuko dugu. Ontzat emango dizugu atletikeko nahielako. Xabi, eta alan diz gauzak, bi biderbi, oso da. Bueno, hirugarrena hoi, Dana segidan eta txoko. Hauxe da. Denbora. Nola zabiltza mihilu zen. Erdipurdi. Bai, erdipurdi, hori bai. Hau bai. Ipurdi erdigabe neukan, erdipurdi, bai, hau bai. Gauza ezagunek ikusten hasi den ustaritz, ja, bai. Holan bai. Birek inoz ondo, €1. Ondo. Bueno. Bertxolarien txanda iritsi da, potokumera guez. Nokingo dau? Nik? Xabi, bai. Bai. Hartu leku mesedez. Gaurko ebadak ezidanok egun berezia dugu, urte berri ondan hori barriro, Borretarako bertsolari berezi bat gonbidatzeko tartartu dugu gaurkoen. Guretzat honetan kutxuna dan, Mainukortak ia ze plan dituen, entzun ezagon? Mainukorta ez dago izate tristian, urte batzue baina gorputzak, danak hori diote ondo. Da eskondu nahi nuke datorren. Hartu leku, Xabi? Ondo, aukerak eta ingo du. Ez da oso gusta beratu, jakin behar dugu zer erratu dan bertxuen, Baina, Xabi eta Loreto, erantzuna jakin aurretik, Mainukorta bera hementxe dugu eta jakine dugu bere irizia. Kaixo, Manu, gabon? Bono zain, bertsoa bola, minutu erdi baten lagorritu zitzaidan, eta ikusten dezun bezala bukaeran neska asuntua eta egin dut aipunen, eta hori, zaten da nire asuntu. Ondo, Manu, ondo. Eta, ze impresio hartu dezu? Asmatuko aldute bate? Egia zan, bertzotako baino harri jasotzen, hobeto, eguzun botella hoa. Bueno, mila esker, Manu, zure iritziaren gatik. Ez zuzer. Bezak iguarri jasotzen edo bertxoetan, Xabi? Ez da oso gustora eratu? Bai, entzungo bertxue? Abestuko zuiezuek ez da? Bai ez da? Bertxoa eta herria zer gertatu da? Mainukorta ez dago izate tristian, urte batzue baina gorputza gaztian. Danak hori diote ondo jolastian. Ona! Haupa, Xabi. Da eskondu nahi nuke datorren hastian. Oso ondo! Bi asma
Barkatuta, kontuztion hori heltzen zazun, ez da zuen eskalaguneia, barkatu. Birekin €1 oso ondo! Eta gauzak pil-pilean ditugu hemen, ara. Loretok eta Xabierrek €160. Ustaritzek eta Gorkak €180 eta Agurnek eta Jonek €100. Gaur lehia bizitzea daukagu, gozatzen jarraitu behar dugu Jaun Andreok bere zehoekin gozatzen ari garralako egia esan, eta urte berri honetan dirutxua bildu behar dugu gogoratu, euroak biltza dela gure helburua, maratoiarekin bat egin behar duelako milusta berezti honek, badakizuen marrozketa izdebekatua datozela orain, Loreto Xabi, zeuek hasiko gara esperimentatzen, zeinek egingo dau marrazkitu eta izdebekatuen? Nek, oso ondo marrazten zulako, izango da. Ikusi nahi dugu, Loreto hartu leku mesedez. Marrazkiarekin hasiko gara. Kontzeptu irakurriko zu, ondo marraztu, Xabi matuko dugu, seguru baiet. Loreto prest, denpora. Neska bat. Ez, hor. Ume bat karroan. Ez. Karroa. Ez. Ez da ume bat. A ber, animali bada. Elefantea. Ez. Ari da, Beiratu ondo. Ai! Hostia. Ai! Lehoi bat. Jaun Andreok hori lehoi bat zan. Bai pertsona bat, bai marijaia, hilerrekin, ume bat karra. Bai, eta pena ze bestela Loreto, guztien ez igual Ustaritzeko Gorkaren orpeiaren, zitzeken, Ziat horrela, baina, bueno. Ike, nik uste txarra. Bai. Bueno, ez da pasatzen. Nei, estiloa ikeragarri gustatu zait, Pixat estilo surrealista. Lehoi bat pixka. Surrealista, bai. Nortasun handiko marrazkia zen. Borain, boligrafo aurritxiku, urrengo datorren antzat, izdebekatua dator, Loreto? Bai. Eta orain badakizu, horra azalduko diren hitzak ezin dituzula erabili, Loreto, bai? Bai. Prest gaude? Oraintxe azalduko da. Denbora! Keinu barik, Esketak ez esan. Zure ondoan daudenen... Futbolarik. Gaizto papera iten duna. Arbitroa. Bai, epailean arbitroa, oso ongi! Ondo! Ze ondo! Bitan, egia esan marrazkia asko gustatu zaiko, baina punturik ez dutela urte, baina izdebekatuan bai €50. Bai, Ustariz Gorka bai, hala da, gaizto papera. Bai. Azko momentan bai, Gehienetan bai. Bueno, etxazu oso altu esan, baina gu badakigu bai, Bueno, zuen txanda da, nork egin modu marrazkia? Berak. Berak, seguro. Beti da bilo, bestari joan beti hor, marraziak egiten eta, berak egiten zara. Ea bada. Gaur lasaitu, gaur guztaiz ze estilo da zuri, Surrealista be bai? Edo errealista edo, hantxe ikusiko? Naif. Bai, uin ikusko. Hantxe ikusko? Ba marrazkia dator, denpora. Zer hori? Zer dori, Gorka? Txupetea da. Txupetea da, bai. Ona! Ondo! Ustariz ondo? Ondo, Bai, ez da? Bai, erto. Bai, ze, aurrik ez duzu, ez? Ez. Ez, bai, ematen zuen bai ez, bere aurrata dana, bai, ongi. Ba marrazkian bikaina izdebekatuan zertatzen dan, prest hauz? Bai. Ondo irakurri, hasi aurretik, denpora. Guk txapelketa bat irabazten badugu, zer ataratzen dugu? Gabarra. Gabarra, oso ongi! Hartu leku, Ondo! Ba, ia ateratzen dugun, €200, oso ondo! Agur eta Jon, zegoen txanda. Bai. Norra usartuko da? Bera. Zu. Ni marrazten oso txarra, naiz. Ni ontzi ikusiko zuneu. Apa, Gurne! Venga, animo, Gurne! Hori da, taupa! Ba marrazkitxu gazazko gara, agur ondo ikusi.
Bai, ondo margoztu, Picasso baino beto ingote. Hoiz, seguro. Guazen Picasso, presauz? Ez, bai, zeu zerren biko da, venga. Guazen, denbora. Venga. Kandela, botilla, patxarana. Ez? Ia? Licor 43. Zer jartze bor? Ea, ze izan liteke hori? Oi, Patxarana ez da? zer jartze bor? Patxarana ez da? Patxarana ez da, sardoa. Ez? Ez dakit, ba, txampaina. Bai! Ondo! Ondo! Bueno. Agurre, ez ez zueta guztie! Kopatxu batzuk edo. Aitu egin dugu hemen di, bai joala. Licor 43, esan duzu, Jon, baina. Buru etorritan aurrenekoa. Hoi alda aurrenekoa, bai? Ez, bueno, goizen aurrenekoa ez da, izaten baina. Bueno, Desastria. Agurne, eso, pues lehenengo lana osongi. Bai, Bueno, orain hitz debekatua, Agurne, konzentratu, lau hitz horiek ez erabili, ez da erantzunekoan noski, eta sorte hon. Denbora! Honek non bizi diez, fikzinuen. Arralden. Ba, osongi! Ederto, lehenengoan, bai. Bai! Arralde rizolarria bizi, Zean da bizi, €1. Eta izue, aldeak murrizten ari zaizkigu. Loretok eta Xabierrek 200 eta 20 euro. Ustaritzek eta Gorkak 200 eta 80 euro, eta Agurnek eta Jonek 200 euro. Marka justo da, garrek ikusi ditugu. Diruz, eta baina euroak bildu behar ditugu, maratoiarekin bat egin behar dugulako, gaur bildutako euro guztiak horretara bideratu behar ditugulako. Loreto eta Xabi, zebuk jarriko zaituztegu lanien arrastuek datoz, azken harik eta azken txampa, animo! Bueno, prest gaude? Bai. Berotuta zaudete bilak, Biarri bero ikendota. Bai, Eta aurreatzeko puntun da, bakizu. Dena eman behar. Gaizki pasatzen egia, ja. Bueno, venga, orain lasaitu, lehenengoa esamesa da. Zorte hon. Denbora. Sasika. Sasinasketa. Saskinaski. Saskinaski. Hau, telebista balitz. Munduan ikusle. Gehien dituena litzateke. Dituena litzateke, bai. Nizteio naiz, demotiko. Eta esan behar dugu ikusleetaz ez gara da kejatuko, ez gu, ez zuek. Ezta? Indartuko kale ikusten, da zuek ikusten. Aztelenetzen da, martitzenetan. Eta jarrai dezatela. Eta jarrai dezatela. Bai. Eta jarrai dezala jokoak. Baina hurrengoa anabasa da, Dena nastuta dator. Ordenatzen dugun. Denbora! Lehenengoa oparituko izuet. Zuetako. Zuetako baten elkarrizketa. Zuetako baten. Elkarrizketa. Zuetako baten. Batek. Baten elkarrizketa. Ez, zuetako baten. Batek elkarrizketa. Ez, zuetako baten. Zuetako baten. Hurrengo itza. Aitari. Elkarrizketa. Ez, aitari. Egindako. Elkarrizketa. Ai. Zure itameko. Eta hori zona da. Zuetako baten aitari egindako elkarrizketa batek. Hartu hori gogoan. Hartu hori gogoan. Bai. Eta azkena falta zaigu. Bueno. Lasai, ui, nola dauden biak, Baia. Badator! Denbora! Bideak... Bideko. Bide... Eta beste bokala? Bideka. Bideki. Bokala. Bideko. Bideke. Ez. Bideok. Bideoko. Bideoak interneten zintzilikatzeko edo ikusteko degun. Ez, zintzilikatzeko edo ikusteko. Dugun. Ez. Gaur egun. Gune. Baina entzun du zer dan. Eta pista bat ososorik, eta €25. Loreto eta Xabi. Saskinaski hau telebista balitz, munduan ikusle gehien dituena litzateke. Zer da? Zeri buruz ari gara? Zuk esatzen honik. Zuk honik. Zuk. YouTube? YouTube? Ikus dezagun? Bai! Eta esan behar dugu, Xabin Iñaki Perurenari egindako elkarrizketak 1.000 bizita baino gehiago
izan dituela. Ja, 300.000 usted, Bueno, ari da. Bai, ikaragarri. Bueno, nik aitortukot fan eta guzti iritzela, bai, oso ondo. Loreto eta Xabi, bikain zeuden fanak behin gora, bikain egin duzu ez zegoen zer egina, eta horrek ordaina dauka 100 euro zuen markabailura! Bezerren beste, behar du, zaiz eta gorka. Bai, nola ikusten duzue kontua? Txarto. Txarto ikuste dugu. Bueno, baina hori estrategia da. Ustaritz estrategia da, ze hasieratik ari zarete txarto, baina aurretik. Sí. Honetan egia da. Ea, orain zer gertatzen den. Animo bikote, lehenengoa esamesa. Denbora. Historia da, Historia, azkenengoa aldatu. Historiako... Ez, historia... Di begiratuta... Euskal Herriko... Klubak... Ez... Elkartik... Klub. Hori... Txarto bez. Arintxo erantzunde, asko zabeto, txarto bez. Ondo, mutilek. Bigarrena anabasa. Hitz guztiak nahastuta azalduko dira, baina zuek orden egokian jarri. Zorte hon, denbora. Eta lehenengo hitza, izenean. Izenean da? Ez, izenean... Jartzen? Ez, izenean... Ez, beste bat, izenean... Errege kopan? Errege. Ez, izenean errege... Ea, beste bat? Titulua. Izenean errege titulua. Bueno. Ui. Joder. Bueno, baina hori gara, gauza batzuk entzun dituzue. Bai. Bueno, hasi Izenean lotzen. errege titulorik guk ez daukago esaterako, ez da gitxi? Edo bai. La bestia. Bueno. Azkena esamesa da. Denbora. Bere. Jokalaririk. Jokalariak. Joan. Direnean. Batzutan. 100 kilometrora. 100 kilometrora. Aurretik bokala. Azaldu dira, ongi! Ondo! Bategaz 25 euro zuen markabailura. Bakarrik egin du, Eta pista, bere jokalariak joan direnean, batzuetan 100 kilometrora azaldu dira. Zer da? Klub bat errege titulua izenean? Zer esan pista? Errepikatu pista. Esan. Asina? Klub bat errege titulua izenean? Atleti. Zer izen batzuk, atletik ikusetzagun? Reala! Izenean errege titulua jartzen du Reala. Horregatik da, baina ez da sekula erregea izan kopan. Horixe falta zitzaizuen osatzeko, ai. Baina derbia irabazten. Baina, hementxe ja hasi gara. Loreto, ezan zure txanda. Ba, ustariz eta gorka ez dugu asmatu Reala zanik, ez dago punturik banatzeko, eta azken talderago. Zagurra eta joan, ez dagoen txanda da. Ezakinik... Tentetu pixkat, ze... Hemen ja... Arrazo ditxeko, ez dakinik Jose Antolosa zela moldatzen dan esamesak esate baterako? Esamesak, egi esani mobilekin neko traketxan atzaparrokin, botoiak oso txikituk eta askotan Z eman da W eta dana imatezio eta azkenen deitzea. Bai, laguntzie badakozu? Hemen dik ETV-ko izan ari da, euskitzei opor batzuk eman da agurra, ondo jartzen, pelota retransmititzen. Agurne, zu fenomeno, ez? Ni, vamos, fenomeno. Ni konfundituko neuke, baloia, pelotiga eta parriola... Igual dio, nik jeten nahi, nisirik, onda, ez da. Ondo. Bueno, Josean agurtu dugu, eta ongi etorri Jon Iraola, ongi etorri Agurne berriro ere, eta ea bikote, sorte hona duzuen, aukera dituz eta. Lehenengoa, esamesa. Bai, bota. Denbora. Batzuk, mendira joaten dira eta beste batzuk. Mendira joaten dira eta beste batzuk. Bidean begira goten dira. Ez, irakurri. Bienari, edo ez. Bienari. Begira egoten dira. Begira egoten dira, bai. Ondo. Zelan? Ondo. Ondo. Badue.
Bueno, agurne, bigarrena, anabasa da. Venga. Jon, bai? Anabasa, dana nastuta, ea, zuek osatzen duzen. Denbora. Lehen hitza, giroa. Giroa pasa... Giroa? Giroa... Egoten... Ez, giroa? Oparoa... Giroa? Ez. Giroa etxean... Etxean? Etxean egoten... Egoten? Egoten da? Bazkari oparoa... Bazkari oparoa? Oean... Bazkari oparoa? Jaten... Jaten! Batzuk erregien modun biztiz, bazkaria oean eta... Ondo. Ondo. Bueno, esamesa. Ez dugu entzun, bere gauzetan edia, estrategiak... Nina uste dakitela zer dan, baina... Eta nik uste dakitela zein joan, Gorde, venga, irugarrena. Hirugarrena, esamesa, bagoaz, denbora! Venga. Pankarta guz... Parteka... R-aren ondoren bokala. Paretatik... Paretatik. Aurretik bokala? Ez. Ager... Ez. Ez. Egutegi... Egutegiak endu... Egutegiak endu... Berria zintzilikatzen dugu egun hauetan. Bai, berandu... Pista entzun zuie, zeitzen zuien egun horretan. Batera zeratuko gara, 25 euro... Batzuk... Mendira joaten dira eta beste batzuk. Bienara begira. Egoten dira. Zer da? Garko euna, ez? Urte berri euna. Garko euna? Ikus ezagun? Bai! Zeondo! Horrek merezi ditu bai, 100 euro, hau patzuek! Eta zeleia izan duguna gaur hemen. Begira, Loretok eta Xabierrek 350 euro. Ustaritzek eta Gorkak 305 euro. Eta Agurnek eta Jonek 325 euro. Ikeragarria! Zailkatu zaigu, bikote bat finalerako, Loreto eta Xabi ikusiko ditugu finalean, aurretik beste bikote bizek agurtu, Ustaritz Gorka ikaragarria izan da, plazerra izan da zuek hemen egotie, laua eta bat atletiken eta marra emogotzu. Miluzen zen mogu zibilizari, Ustaritz? Oso ondo, gustora gonora eta bueno, oso ondo pasau dugu. Zer garritzen izeskatuko etzago? Bueno... Kagarri atara edo? Partiduek irabazti, Lehenko partiduek irabazten hasi, eta gero, ataratzen dugu Navarra, asko sobetu, ez da. Gorka, mila eskertzen moduz, Miluzen? Oso ondo, gustora. Animatu zari asko eskertzen da? Bai, bueno, kostata baina, animatuta. Bueno, baina fenomeno ibili zarete, oso ondo moldatu zarete. Azken momentu arte, falta diseinatu pista. Azken momentu aurretik ibili dielako, bikain mutile musu handi bat beti gerte, eta agurreta joan, beste horren beste. Muski eta gauz, bai, ez da. Azken eta gutxein du. Hortxe izan dugu, hortxe baino, bueno. Bai, egila da, oso atzeran ibili zaretela. Bai, gora bera handikin, aurretik, atzetik, aurretik. Hori bai, Jon, kankan haitzen ze estilo dako. Bai. Kanka, nola altxatzeten ez, zat, tente. Espata dantzari hona izan bazazu. Bueno, nahi batzuk erakutsiko izut. Ai, zelo! Horra izan, orai, mila esker! Mila esker, labor! Urte berriot! Mila esker, benetan. Horriak izan ditugulako festa hauetan. Eta finalera gu ez, Loreto eta Xabier, ze ondo egin zuen, ez zer egin bai ez da. Xabier zen moduz. Gustora, gaizki pasatut, Bai, ikusi zeizu. Hor gustu egiten da. Eta gutxiratik, baina 355 eurorekin iritsi zari ez zeuek. Eta momentu honetan, zuen lagunek bildutako euroak ere zeuen markagailura igoko ditugu. Eta guztien artean, jaun antreok, 975 euro bildu dituzte, miluza guztiek, lehiakide guztiek. Eta zer da datorrelako norain, eta dirua behar dugu. Ondo asmatutako kontzeptu bakoitzeko adi, 300 euro emango ditugulako. Eta zertarako? Eta hori guztia zertarako. Ondo dakizan bezala. Txeke hau bete behar dugulako, bularreko inbiziaren kontra egiteko izan da urtengo iazko ETV-ko maratoia, eta horrekin bat egin behar dugu, beraz, dirutxue behar dugu honetarako, aleginduko die, ez da? Loreto eta Xabier? Gauz, justu egin behar dugu. Eta gaur, 2011 lehen urtea dugu, urte berri eguna dugu, 374 egun gelditzen zaizkigu aurretik, zen mozkun zaizu, horreko urtean, Loreto? Ez dakit, espero du ongi astea behintzat. Bai, bueno, ni Loreto hori galdetu diote baina. Nire representantea da. Bai, ez ongi dago. Bueno, adi,
Loreto eta Xabier, orain lasaitu. Ja finalean zaudete. Bai. Bai, ekirioak dantzan ikusi zaituzte programa guztien eta adi, ze gaur jolaserako ekarri ditugu 3 eremuak, 3 urte hauek izango direlako. Ikusi. Eta 2009 urtea, 2010 urtea, alegia iaz, eta aurtengo urtea. Gaur estrenatu duguna, 2011 urtea. Loreto eta Xabier, 7 kontzeptu entzungo dituzue. Oihartzuna izan duten, edo izango duten 7 kontzeptu. Eta zuen lana, zein urtetan izan ziren, edo izango diren, esatea izango da. Prest? Ba, guazen. Lehenengoa, Txileko San Jose meategia. Hor gertakizun bat, egonda edo egongo da. Baina hori, 2009 urtean, 2010ean, edo aurten. 2010. Bai? Marrean? Bai. Seguro. Seguro? Bera, ez bai jarriari. Bai, seguro? Bai. Bai, marrean. Oso ondo ba. Korrika mazazpi noiz ospatuko da. Uste, eskapatu itzaitela. Agian 2011. Hoi izan marnun. Agian aurten, alegia. Bai, aurten. Maialen Lujanbio, txapeldun, noiz egin zen. Amarren. Abendu batean izan zen. Ez, bardun behatzi, Ai. Bai. 2010. Ez, behatzian. Behatzian jarriko dugu. Noiz ospatu zen Realaren mendeurrena? 2010. Zio? Ez? Bai, ez? Ez, espera. Ez. Ez? 2009an gu ondu ginen Euskal Kantuen gauan, eta hor abestu zuten egun urteko gurean. Eta hor, 2009. Abendua zenez, 2009an. 2009. Tigrearen urtea. Xabi, noiz da zure urtea? Tigrearen urtea. Tigrearen urtea. 2009. 2010 edo 2011. Osta, aquí, 10 igual. 11. Txin. Tigrearen urtea. Behatzia, kaso, ez dakit. Jota bat? 11. Behatzi, ai. Bai, 11. Ez dakigu. 11, jarriko dugu. Venga, 11. Waka. Joder, lehen urteko, oi. 10, Amarra. Goenkalek 3.000 atal. Lehen urteko otsaila, 2010, Nik ia luzan eukan. Otsailean, 10. 2010. Seguro? Bai, seguro. Bai, seguro. Bai, seguro. Bai. Seguro. Ia, bai. Ongi, bueno, 7 jarri ditugu, komeri batzuk izan ditugu, Bai, batzuk. Tigrearen urtea. Bai. Hoixe daukeu, ni bestetan ez dakit. Tigrena. Realak 100 urte hor buelta asko eman dituzue, baina azkenian nola erabaki duzue hor? Bai, horizatik, 2009an ginen Euskal Kantuen gauara, eta orduan beraiek abestu beharra zuen, da 100 urteko asuntoa. Hala, alda hori? Bai, ongi. Korrika 17 2011 urtean izango da? Hoi berak esan du. Bai. Por si acaso. 16 egin genuen 2009. Aurten izango da. Aurten, oso ondo. Hasi beharko dugu, prestatzen ja. Txileko San Jose meategian, badakizue, hainbat langile, hor lurrazpean, egon zirela, hainbat egunez. 2010 urtean? Bai. Oso ezaguna izan zen, 33 lagun egon zen 70 egunez lurrazpizen. Iazko abuztuan izan zen. Waka. Hau zeinek ez toda antzatu, ez? Zer da waka? Da Zelanda? Ea? Zelanda? Jesus, gun bene hori ez daukeu, hori Shakira daki ongilen. Baina pixat horrela? Guk parrandan gaudenen saiatu egiten gabeño, guk ez.
Waka, 10. urtean? Iaz? Bai. Ego Afrikako futbol txapelketako kanta izan zen. Eta hor, ea, zalantzak izan dituzue. Erabiliko alduzue trukakia. Bai. Bai. Bai, erabiliko dugu, bai. Por si acaso. Tigrearen hori, igual. Tigrearen. Bai. Bai. Tigre. Bueno, trukakia hor jarriko dugu, tigrearen urtean. Bai. Vale. Vale. Jarriko du. Nora aldatuko dugu ordea? Bai, beste gongi daude, nik uste. Tigre noi. Hortxe jarri dugu, trukakia. Sinei zait. Behatzia igual. 10, ez dakit. Ez dakit, joder. Jarri barko uno batxe? Erantzun bat behar dugu? 9. Edo Amar, jartezketan 10. 10. Venga, 10, fuera. Amar. Hortan faiatzen badu. Venga, Amar. Da igual, berdin du, 10. Beno, goen kalek 3.000. Hoi bai. Goen kalena. Hori bai. Bai! Bai! Euskal Telebistako saiorik veteranoenak iazko zailan bete zituen 3.000 tal, zorionak zueri, lagutzen parteagatik. Jada, 1.500 euro irabazi ditugu, 5 kontzeptu asmatuta, 300 euro bakoitzeko, eta 2 erantzun falta zituen Baialen, Lujanbio. 2009an. Irabazi omen zuen txapela, dudare izan duzue. Zeskar pasatzen da denbora batzuetan. Bai, oixe? 2009an irabazi altzuen. Bai! Ongi. Eta ontan txeia. Tigrea. Tigrearen urtea. Hau, horoskopo txinoa eta ez duzue jarri zen. Bat ez. Jartzeatik en. 11 jarri duzue, aldatu induzue, 9, 10, hortxe, sestran ibili gara. Bai, ez? 2010 izan alda Tigrearen urtea,